Gaixo, egun gara pitarrak eta egin dugu garabi hau zeren obrero batzuk egiten dute obrak eta bere garabi apurtu du. Eta guk egin dugu hau berari laguntzeko, baina hau da maketa bat, zeren gustatzen bazai egingo dute ba handi. Ba, garabi hau egiteko zaltasun batzuk izan ditugu, baina gero ondo jarri ditugu eta denbora ez dugu izan sobera, baina ere ez zaigu falta. Garabia egurrarekin eta zentzukin egin dugu eta informazioa YouTube-etik eta Wikipedia-tik atera dugu. Oso garabia ona da eta horrek azalduko dizuegu nola jaten den. Eskerrik asko entzuteagatik. Egunkainoa Azter eta Joseba gara eta Azkarrak enpresatik jatoz. Garabia oso espeziala da, elektrikoa da, gauzak jeitzeko eta txatzeko erabiltzen da, eta pisuetara gauzak igotzeko erabiltzen da. Garabia egurrez eginda dago eta pizka bat metalezta hori. Hemen jarri du kontrapesu bat metalezkoa eta hemen lau txiki. Gero estruktura egiteko erabili dugu lau listoi eta gero hau egin ditugu hobeto geratzeko hau hemen kontrola garabiaren kontrolak daude. Eta hau estabilitate gehiago izateko. Eta hau maketa bat da eta egiazkoa gustatzen bazaie 200.000 € kostatuko dira dute. Eta orain Joseba esplikatuko du nola funtzionatzen duen garabia. Garabia mugimendua dauka, eduzun leku eraino. Ere, gero, motor bat dauka hemen goian, bateria batekin, ordu pila bat duratzen du, eta gero, hemen dauka kontaktuak, ematen bat diozu, bai. A ber, ematen bat diozu. Zeitzeta. Eta beste moduan, igotzen da. Baina nahi baduzu, bukatzen zunean lana, desmontatu alda eta beste lekura eraman da alda. Eta eskerrik asko entzutea gantik eta espero dugu gustatzea. Guk teknologileak gara, nia kautaz naiz, Amaia eta Jule, eta hau da gure maketa. Hau da, armairu bat egoko dugula etxera. Eta egin dugu maketa hau agurainen etxe bat apurtu da eta guk eraikitzen ari gara. Eta armairuak egoko dugu gruaren bidez. Egin dugu arazo batzuk izan ditugu, baina gero arazo guztiak konpondu ditugu eta orain duen azalduko ditugu zer ez usatuta dagoa. Hainbat materialez egin dugu grua, egurrez, kartoiz, metalez eta erraminta asko erabili ditugu. Zerrotea, artazia, krika, sargenta eta bar. Ni atruko izuen nolakuntzen dut, lehenengo, miratu alda pieza honen bitartez,
eta hau kontrapesoa egiten du euri mantentzea linea rekta batean, eta gero honekin egotzen eta gaizten da armairua. Eta eskerrik asko entzuteagatik eta ongita gure proiektua espero dugu gustatzea. Gu txupipani enpresa gara eta buesarena altxatzeko urua bat eskatu digute. Pisu asko jaso behar du, orduan kontrapesu handia izan behar du eta burua oso altua izan behar da buesarenako getxoraino igotzeko. Materia oso ona da, kalitate oso ona da eta ez da maketa bat, da ona. Ikusten duzue egurrarekin dagoela, gero burpilak ere daudela, hemen kontrapesoa egiteko eta uigotzeko kupula. Eta magnifika garabi hau erosteko, ez da behar diru asko, bakarri behar da papel bat, que da dokumentu bat, eta ikusen duzuene munduko politena da eta hoberena. Eta orain probatuko dugu munduko garabi altuena. Eta horrekin bukatzen dugu gure presentazioa. Eskerrik asko. Guk Irolotxa gara eta Costa de Marfileko eraikin bat egiteko ditu digute garai bat egiteko. Egin dugu egurrez eta sotxez eta jarri dugu hau struktura grabatzeko eta harri batzuk ez erortzeko. Arazo batzuk izan ditugu, baina benetakoa egiterakoan arazo hori kontuan izango ditugu eta saiestuko ditugu hasiera-hasieratik. Hau maketa bat da, baina gero ona egitean hobeto egingo dugu guztia urdinez. Eta orain ikusiko duzue nola igotzen. Eta gaitzen dugu. Horrela igo eta horrela guztia. Eskerrik asko entzuta. Hiru artista gara eta egin dugu gara biau obra baten maketa dago. Obra horretan edifizioa handi bat egingo da. Eta guk egin dugu maketa hau zeren eskatu digute. Ikusi aldu zuenez, maketa hau egin dugu egurrarekin. Baita ere erabili dugu metala manuela egiteko gero garabia funtzionatzeko eta derribu bat jarri dugu kontrapesuetan. Gero, ondian egitean konstrukzioetarako egingo dugu metalez eta motor bat eraman gugu. Horein, laguna Jesusek azalduko duguna funtzionatzeko. Hemen jarri dugu tornillo bat giratzeko.
eta nien jarri dugu ere bai, horreztu txea levantatzeko, igotzeko. Eta hori jaitzeko. Eta oso gondotan. Grazia... Eta...